Zuaiziko lanen bigarren fasea hasi da, Iparragirre enpresak burutuko ditu, 4.000 euro inguruko lanak izango dira, eta Gipuzkoako Aldundiaren laguntza jaso da. Lan hauekin, bigarren fase honekin, eraikuntza prest egongo da, suteen aurkako arriskuak eta ebakuazio bideak seguruak izan daitezen. Horretarako gaur egun dagoen eskalera itxi eta segurtasun baldintzetara egokituko da, eta hemen atzean, eguneko zentrotik bertatik, hemen irteraraino, sarreraraino iritsiko da eskailera berri bat egingo da.